Nik korentena amarekin pasa nun, eta niretzako izan zen aukera bat amarekin denbora gehiago pasatzeko. Eta naiz eta gero ere bai, azkenengo hilabetetan izan zen, en plan, venga ma, jazta. Ja, ni nire laugelan pasa nun, hor, en plan, ez nintzen ateratzen, esaten nun, bueno, behintzat janaria egiten didate, orduan aterako nahi. Baina, hombre, batzutan bai kokoteraino bukatze zula norbait bizitzarekin, bizitzeaz, baina, nik behintzat oso ondo moldatzen naiz nire familiarekin orduan ondo nintzen. Ja, nire bai egon nintzen, gure egoera zan denak banatuta egotea, eta derrepente denak sartu ginen 7 etxe batean, eta izan zen izugarrizko eromena, baina nik ondo hartu nun. Azkenan beti gaude bakoitza alde batetik, bestetik, eta ez gain izagoten elkarrekin. Eta ondo pasa nun, gero ja nazkatzen hastezea, esaten, bueno, jazta, ez? Baina, ondo. Pandemia garaian, konfinatu gintuztenean, gurasoekin 24 ordutan etxean sartuta egotea, zaila izan zen? Bueno, a ber, edonorrekin 24 orduta etxe baten egon da, pues bueno, errexet da. Baina nire gurasoekin oso ondo moldatzen naiz orduan ondo nintzen. Niretzat ezan hain gogorra izan zen. Nire lagun batzuentzat, nik kontatu egin izan didate, beraientzat gurasoekin egotea zaila izan dela, liskarra asko edo gaizkera eraman dutela. Baina bai, saiatzen ginen, hori, egunero kirola egiten, ikasi beharrekoak ikasten eta lan egin beharrekoak lan egiten, hitzaldietara ere online asistitzen, nolabait, eta lagunei oparitxo batzuk prestatzen berriz ikusiko nituenerako, eta holakoak. Goratzen naiz, hori, hartu genuela ohitura bat familian, ez? Pizka bat egitarautxo batzuk egitekoa etxean, orduan momentuak elkarrekin pasatzekoak eta bar, eta bueno, ni goratzen naiz adibidez, bai egin genuela etxan genituen maijokoen errepaso bat. Aitortu behar dut, sorte handia izan dudala nire familian, ez? Beti izan dugu, horre, ez dakit sentimendu familiar nahiko potentea, eta izan ditugu gora berak, eta izan genituen konfinamenduan, baina, bueno, uste dut nahiko sorte handia dudala daukagun rollito horrekin, anai arreben artean, eta bar. Gu etxin biziga, lau laun. Ama, isiko, ania eta neu. Arrisku handiko pertsona bat akau genez etxi, gure etxine onzan, tentzunoi handixe isiko kurtete ban, eta beste irurok etxin. Eguneko tala bortu, etxin. Ez dakago etxin, ez dakago balko iripez, da ixe bez, eta ordu dono geguazen, bizkate, insoportable, elkarreaz, bizkat. Ez neukan erte ipez, eta ixe bez. Ordu zoritxarrez gure etxekupe ezin izan zin hasiera baten biharra jun. Ordu lehenengoko, uste dut izan zanela, gure etxineuan, hemen direik ez da zartzen, eta direo kantidade bat bardin urteten da, argixe, ure, jateku. Ez neukan kontratua, nengoen lan egiten kontratu gabe. Eta, klaro, ezin nuen kobrau paroa, ez da ertea hasieran pizka bat larrituta, ez nekien nondik aterako nuen dirua. Babesgabeko situazio horretan egoten zarenean, pizka bat, ez depresioa, baina pizka bat triste ez. Zerrak gehien faltan botatzen zenuena? Irtetzea, lagunekin egotea, pixkat edo ez dakit bizitzaitea orokorrean. Osa, ni egun guztian hau etxetik kanpo, aktibitateak egiten, eta antzerki egiten, abesten, hor pixkat utxune bat sentitzen nun. Gehien bota nuena faltan, orokorrean bizitza normala, ez guztia. Lagunekin geratzea, nire aitona amonak ikustea, eta nire kasuan kirola. Lagunak seguru bideo deietan ikusten zen dituela, baina ez zen berdina izango. Oso arraro izan zen. Nire lagunekin konexioak egiterakoan, igual 20 pertsonekin egon zintezken, baina deia bukatzerakoan, kentzen zenun, eta ja esaten zenun, ostras, eske bakarrik nago. Lagunak faltan botatzen dituzu, nahi dituzu ikusi, lehen bezala ez,
eskerrak gaur egun daukagula telefonoak, WhatsApp, Instagram, Skype eta algarela komunikatu besteekin. Zaila baino arraro. Askotan gertatzen zitzaidanako niri batzutan hori sentitu, behar hori sentitu, jendearekin harremantzeko eta jende batekin sozializatzeko, baina aldi berean gogorik ez dakit. Asko dut hitz egiteko, baina ez pantaila baten bitartez eta beraz nola kudeatu hori eta azken finean ez gaudelako batero ohitua o nire ingurua ez zegoelako batero ohitua WhatsApp bidez edo mugikor bitartez harremantzera. Sozializateko orduan aldatu izan nitzat ixe dana. Ze, ez da, ondaru moroko herri txiki baten, azkanin zeurokarriakukin ibiltzeza, baina kale urtetezunin, albukoko harriakukin bat utxeza, ero besti, ez da. Eta konfinamentun sartzen zatxue, ea jundi, danak gatzen di zeurokarriaku bakarrik, eta zeurokarriaku pantalla baten aurrin, berotasunen faltara, alkarren, ez da, kariño falti ere zango, bai. Komunidadeko edo inguruko beste jende baten ganako harreman hori mugatu da sare sozialetara. Eta sare sozialak indartu egin dira, eta nire ustez, hori kezkagarria da, ze sare sozialetan ematen den kontestua oso superfiziala da, kalitatezko harremani gabe, oso zaile da ongi egotea. Buru osasuna oso baldintzatuta dago kalitatezko harreman horiei. Me quedé de lado sin saber reaccionar. Son muchos años buscando aquí la felicidad o el despertar. Pandemiak markatutako arauak malgutzean, ze izan zen egin zenuen lehenengo gauza? Kalera irtetzea, itsasoa ikustea, nekan gogo asko itsasoak ikusteko. Eta, pixkat, nire lagunak ikustea. Ni adibidez, egon nintzen pilo baten saiatzen, hemen abes batzan, izan genuen opera bat, opera aurrentzat. Izan zen uda intentxo bat, arraroa baita ere, batzutan maskariakin, batzutan maskaria gabe, eta ez zenekin, zer egin, zer ez, baina polita izan zen. Pandemia garaiko uda horrek, uste dut, maitasuna ere ekarri zuela? Pixkat. Izan zen, posible izan zen. Badiru ezinezkoa dela, maitasuna aurkitzea pandemia garaian? Askok Tinderra biltzen dute, baina batzutan igual lagun batekin gauza gertatzen dira, eta ez dituzu espero. Elkarrizketa horiek gotarekin, bagun batean hobeto, beste batzuetan txarrago, baina biok esaten genuela, konfinamendua ez da erabaki garrantzitsuak hartzeko une egokia. Zeren gure burua dago bizka bat horrela, asko baldintzatzen gaitu egoerak, eta orduan, baina azkenen, ekainan hasi ginela elkarrekin bizitzen, ni ekainan joan nintzela nire gurasoen etxetik, justo deseskalada hasten ari zenean, eta egia esan da, erabakia izan zen azkenean nahiko baldintzatua ere egoerara, baina badirudi horrengoz esan ez da mutzen eta. Lagunekin biltzeko, gutxi ez. Egun batean batzuekin, beste batzuekin, ezin duzu zure etxien adibidez pertsona asko sartu, ze respetatu behar dira dauden neurriak. Igartezan kale bajatek ginen, eta eixo deskonfiziantzi morun. Nahi bezarka daik imon alkarrei, eta roi, ez da, nik hoxo bota faltan geixet. Baja kalea eta... Hasieran akordaden abatze ginen eta jarte ginen bakotxandik 2 metro aero gexa, eta super distante nahi beze alkarrean aurreatu, jazteixen lagunga eta guazen separatea, eta... Falta askun, beste herrixeta jun, txosnegu, beste jente barrix ezautu, lagun barrixak egin, arpe diferentik ikusi. Nik uste sozializatzeko behar hori, premia hori, gizaki bezala mundu guztia dugula, adin guztietako pertsonek. Baina bai egia da, gazte hongan, zentralidadea handiago hartzen duela harremantzeko premia horrek. Garapen fase baten gaude, non gure identitatea eraikitzen ari garen,
gure lekua munduan bilatzen ari garen, eta, prozesu hortan harremanak ezinbestekoak die. Pero mi cuerpo está tan harto de tambalear. Too many drugs, muy poco espíritu. And I love drugs, and I love espíritu. Azken finean, esaten baldin badugute, neurri guztiak betetzen baldin baditugu, eta, bito, ona 5 hilabetetara, ja, dena normal egongo da. Betetze dituzu, eta egiten dituzu, aldituzun zaiakera guztiak. Motivazioa daukaztu ere aurrera jarraitzeko da, helburu bat ez dela. Baina eske bain gaude ja desmotivatua eta ez dakizu. Ez inoiz ikusten bukaera, hasieratik ez dugu inoiz ikusi bukaera, zen lehenengo ziren 2 aste, gero beste 2, orain beste 2 hilabete. Orain, atera zaitezke eta baino beste 5, gero, orduan azkenan dara hemen urte bat, beti jartzen dela fetxa bat bezala, baina inoiz ez da iristen egun hori, orduan zaila da. Eta kaletik entzutea denbora guztien entzuten den gaia hori da. Hain lasaitu da, baina eske etxean duen denean zan, bakarrik entzuten zen noi. Ze izaten ari da zuretzat gogorrena? Niretzat behintzat, itxaropen falta, modu batean edo bestean, itxaropena badaukagun noizbait bukatuko dela, baina eskez da argi ikusten. Niretzat zailena pandemia ontatik izaten da, ikustean nola, denbora galduta daukadala. Urteak pasatzen edo, denbora pasatzen ari dela eta galdu izan ditu dela, ez? Beti dago topiko hori ez, gauza guztiai edo egoera guztiai zerbait ona ateratzea posible dela, baina ona, benetan ona den zerbait ez diot, ez diot ikusten. Jendearen berotasuna jasotzea gustatzen zait, eta egia da gogorra egiten zela zentzu horretan, ez? Oso txarto sentierazten ninduen kalean edo orokorrean komunikabideetan ikusten nuena, ez? Ikusten nuen alde batetik, klaro, ni deustun elkartasun sarean lanean nengoen, eta ikusten horrek ilusioa sortzen zian, ez? Jendea elkartuta komunitatean beste pertsona batzu laguntzen ari da, eta herria salbatzen ari da, nolabait, baina beste alde batetik, pues la movida zen hori, ez? Bere koikeriak eta nolabait gizarteko hainbeste miseria ere areagotzen ari ziren. Nabari da, dagoela holako haserre edo frustrazio edo iraganaiko nostalgia bat, eta, ostras, hori kutsatu egiten da, eta horrek kalte egiten dugu elkarren ikuste. Azkenan, orain artekoa kolokan dagoenean, irekitzen den atea bada orain arteko hori beste modu batera egiteko. Eta orain ateratzen dira planak gelditzeko kroketa batzuk sukalatzeko eta kroketa jana egiteko, eskalatzera joateko, larizu igotzeko, goizan goiz egun sentia ikusteko, talako zainit. Ez da, izan da urte bat bastante kaotiku. Eskate, ardi galdu moru nibilia, danok. Estoskulako gauzak esplika ondo hasieratik, hartu dizelako medidak sobre la marcha, erdigan ora baik, gente bateaz pentsata bakarrik, eta sobre todo honeaz. Nire kasuan gogorrena izan zen lana galtzea. Nik eta jende asko, ez? Papelak berritzeko lotxagarria. Itxarotea hainbeste denbora zita bat eukitzeko estrangerian. Badakigu poliziak redada arrazistak egiten dituztela, eta batzuk ezin zuten supermerkatura joan erosketak egitera, beldurragatik. Eta harrapatzen bat dizute, zer egingo duzu? Zure familia nola lagunduko duzu? Azkenean zaila, gizartea beti jotzen du errudunak bilatzera edo... eta separatzera jendea. Bi alde egotera, baina... Eta azkenean denak ari gara egoera berdina pasatzen batzuk privilegio gehiago dituzte, beste batzu gutxiago, baina azkenean hori, falta zaigu elkartzea denok. Eta, igual konpontzerakoan, guztiok konturatzen gea, eta dena super maravilloso da,
Baina, bueno, behintzat, normalitatea lortzen baldin badugu, eta... Presio hori gabe gaizkiten ari bai, dela. eta ardura kentzea, ze egunero zaude hor ardurarekin, Bai, egin nahi dituzuna ondo egiteko. Hori da. Igual, Lasaitasun. ikasketak ondo egin, karrera bat atera, azkenan niri pasa zeintzait hori. Aurten eukitut lehenengo praktikaldia eta egora desberdina ezakizer, eta orduan nik pentsatzen dut, eta nola izango naiz ni, irakasle moduan hemendik 2 urtetara, ze egoeratan egongo naizen, nik beti hain naiz hortan pentsatzen.